Labur bada ere, Karmele Etxabe Azkarate, gonbidatu nahi dugu holtzara, goizeko saioaren bilduma bat edo titular nagusiak aipatzeko. Bueno, eguardion, saiatuko naiz labur 2 orduko lanketa horretan atera dituzuen ondorioak azaltzen. Datu batzuk, 14 talde aritu zarete lanean, ez dute zer ikusten, eta 7 profilen inguruan aritu zarete, bai? Bakoitzari bat egokitu zaio, baina 7 ziren. 2 datu emango dizkizuet profil bakoitzaren 2 datu. Bazegoen Pakistandik etorritako 15 urteko bat, Nikaraguatik etorritako 52 urtekoa, Marokotik etorritako 27 urtekoa, Murtziatik etorritako 10 urtekoa, Uruguaitik etorritako 28koa, Alemaniatik etorritako 30 urtekoa, eta Senegaldik etorritako 20 urtekoa. Jakin dazuen besteak zertan aritu diren gutxi gora bera. Lehenengo ariketa kokatzea izan da, 3 baieztapenen inguruan zuen burua kokatzea, eta horko ondorio orokorra edo izan da, alde batetik, ia gaia ezagutzen duzuen edo galdetutakoan, nabarmen ezezkoan zeundetela, eta aldiz, 3. baieztapenean, datozen 3-4 urteotan, ia gai honen inguruan lanketarik egiteko asmoa duzuen, nabarmen baiezkoan zeundetela. Beraz, bueno, ez dakigu asko, baina egin nahi dugu. Hoiek lehenengo ariketatik. Eta gero, ondorioetan jaso dituzuen hainbat eta hainbat ideia, multzokatu ditugu, ahal izan dugun bezala, eta hoiek aipatuko dizkizuet. Lehenengoa, eta nabarmenena ikusi duguna ez ezagutza, bai? Guk geuk dugun ez ezagutza gaiarekiko eta janzteko beharra. Hortik abiatuta nola egin, bai? Gu janzteaz gain, sarea, elkarlana, zubiak, behin eta berriz ondorioetan behin eta berriz agertu diren hitzak dira. Udalak, ez euskera zerbitzu bakarrik, udaleko gainerako beste zerbitzu batzuekin lan egin behar dela, herriko eragileekin, antolatuekin, ezain antolatuekin, eta gero, EAen behintzat hezkuntza sailarekin, aberekin, Euskal Herri osoan pentsatzen dut AEKarekin edo beste euskaltegi batzuekin, bai? Eta guztien arteko lanketa horretan, ibilbideko gune hoietan guztietan parte hartzen duten pertsonekin lan egin behar dela, bai? Formalekin eta informalekin. Bestalde batetik, aipatu da, ezakin horka aipatu duen, baina erakarri egin behar ditugula esan izan dugula, eta ez, erakarri ez, beraien gana joan behar dugula, beraiekin lan egin behar dugula, interesa agertu, hurbildu, entzun, ikusi, empatia erakutsi, bai? Eta laguntza eta informazioa eman bai, baina informazioa eta beharrak jaso ere bai. Beste alde batetik, gizartea sentsibilizatu eta aktibatu behar dela, baina ez gizartea bakarrik. Gu ere bai, edo euskera teknikariak eta euskera zerbitzuak ere bai, denok ez gaudelako maila berean. Eta gizartea aipatzerakoan, behin baina gehiago atera dira, ostalariak, dendariak, herriko eragile eguneroko eragile horiek, bai? Eragile izan daitezkeenak. Aliatu informalen garrantzia ere, talde batek baina gehiago aipatu du, identifikatu egin behar direla, ondo identifikatu behar direla, horretan aritu zarete, eta baliatu. Eta agertu dira, hainbat adibide, adibidez, lider religiosoak, bai? Komunitate horietako lider religiosoak baliatzea, aliatu gisa, baina baita ere, azokak, elikagai bankuak, edo beste gune batzuk. Harrerak nolakoa izan behar duen ere, aipatu duzu ia talde gehienetan, integrala izan behar duela, unibertsala izan behar duela, baina aldi berean pertsonalizatua profilaren arabera. Ez duela denentzat balio. Eta euskera hasieratik sartu behar den gai bat dela, harrera ez dela etorri berri asistentzia emateko bakarrik. Eta harrerak humanizatua izan behar duela, pertsona erdigunean izango duena, baina aldi berean etorri berri hori subjektu aktibo izango dena.
Eta bukatzeko, harreraz gain, euskarara erakartzeko plazerrarekin lotzea ezinbestekoa dela. Hori ere behin baino gehiagotan aipatu da, ludikoa, jolasa, horrelako hitzak agertu dira, eta zuen ondorioetan ere bai. Horietxek.